basoa atondu dute Kirikino aisialdi taldeko kideek Iakuriko Ortuen alboan. Ostiralean aurkeztu zuten egitasmoa. Basoaren proiektua sortu zen era nahiko espontaneo batean, egun batean aipatu ziguten edo ohartu ginen justu hemen gure baratzen ondoan ikastetxe bat dagoela, bertako jendearekin, irakasleekin eta harremanetan jarri ginen, eta joan ginen ikusten nola elkarlan bat abiatu eta sortu genuen proiektu bat eskaera bat eginez espazio hori erabiltzeko. Kontua izan zen, espazioa hasiera batean eskuratzea lortu zitzaigula, baina gero eskuratu dugu eta orain ikusten da oso aberasgarria izan daitekela bai edo dela, bai bertan dauden ikasleentzako, ze atondu dugu basoa, hasiera batean dena sastrakaz betea zegoen, espazio bat erabili zitekena, baina esena bateratze egin erabiltzeko, garbitu dugu, auzolanean, eta gero, gure jardunerako baliagarria den bezala, bertako ikasleentzako ere eta irakasleentzako ere baliagarri bilakatzen ari da. Asmoak askotarikoak dira. Dagoeneko hasi gara atontzen liburutegi bat, jendearen eta eragile ezberdinen ekarpenekin hornitzen gabiltzana. Baita ere dago zelai bat, olako kantza moduko bat, bertan baloratzen ari gara kontu ezberdinak egitea, baita ere osatzen ari gara bertan senda belar eta landare aromatikoen zako espazio bat, eta bertan horrekin lotuta aurreikusten da tailer ezberdinak egin daitezkela, ikastaroak eta naturari loturiko beste hainbat kontu, ez? Eta gero ere badaude bertan dauden 30 zuhaitz espezieak katalogatuta eta horiek apaintzen gabiltza eta bertan adierazten zein zuhaitz den bakoitza, ere pixka bat zentzu horretan interesa duen edozein pertsonak jakin desan, eta baita ere txorien katalogazio bat egina dago. Eta orain bertan haur batzuen eskakizunari erantzunez kolumpio batzuk atondu ziren, terrazatxo bat ere osatu da, beharrezkoa zen konpostgune bat atondu da, eta bertan sortzen zen zaborrari irtenbide bat emateko urratzak bilatzen egon gara, zaborrontziak jarriz eta antzekoak, eta gero ere ondatuta zeuden hesiak, ateak eta konpontzen ibili gara, eta pixka bat apaintzen eta adierazten berta proiektu honetan edozeinek duela kabida, eta gure ideia soroak ere bezala beste ideia soroak ere onartzen direla eta beharrezkoak izango direla hau aurrera ateratzeko.